Egunon, Jacinta. Bueno, hemen ikusten dudanez, bai, egin dizuten mendekotasunaren balorazioa, grado bi eman dezu. Egin dizut jadanik eguneko zentrorako eskaera, nik uste dut zuretako baliabide egokia dela. Gustora egongo zegala pentsatzen dut. Ordutegia goizeko 9:00-tatik arratsaldeko 5:00 arte. Bai, garraioak etxean hartu eta etxera bueltatuko zaitu arratsaldez. Egunon, Jacinta, ze modu zaude? Ondo? Bai. Bueno, ikusi dut eguneko zentroko eskaerari baiezkoa esan diozula, orduan bai egia dela, zu kontatu zenidala, naiz eta eguneko zentrora jun, jarraitu nahi dezula zure lagunekin karta jokotara jutea, orduan, pizkan neri okurritu zaidana da, egin dezakegula eguneko zentroko garraioa datorrenean, etxera eraman beharrean egun batzutan hartzebalera ekarri zaitzala, eta horrela mantendu dezakezu zure lagunekin karta joko horiek. Ondo iruditzen zaizu?